Erresa izan dela dio Tiefbreakerrek, beraz, hortaz. Ikus dezagun guztiok norden garaia. 2011ko Akerbeltz boxeo izarren txapelduna right here berto txapelketaren garaileak oraintxe izango ditugu momentu honetan. Markina Ciudad de Tensiones y Olegaria de Matera. Eta iritsi da momentua, Gerrikoa Markinatik Etxebarrira pasatu da. Doazela Gerrikoa ematera, Petit Breaker! Shake the room, shake the room, shake the room. Tabestatik, bere konfidentea Cactus Shake Slade, Lucky Luken laguna. Shake the room, shake the room. Etorri zareten guztioi, eskerrik asko Mr. Obamari, eskerrik asko Kelly Braxtoni, eskerrik asko Barren daudenei, eskerrik asko lan egin duten